Arnaldo Tegiri emango diot hitza. Ongi etorri Bilbora, Arnaldo, gure lehendakari gaia, gogo handia genuen gure artean eukitzeko, sentitu etxean bezala. Vale, minister. Vale. Egia da, abertzaletasuna eta independentismo asko modernizatu dela azken urte hauetan, ni ez nago ituta alakoak egitera eta alako mikroetatik hitz egitera. Ez naiz oso eroso sentitzen alakoetan, ematen du nire ustez telepredikadorearen irudia ematen duela, baina bueno, orain modernitatearen inguruan hainbat gauza planteatzen dira eta nik ere alakoa egiteko beti izan naiz militante disiplinatu bat eta hau ere disiplina sonartuko dut. Lehenik eta behin mila esker guztioi, egia da lehendakari gai bezala gaur hitz egiten ari naizela eta niretzat bada gauza bat lehenik eta behin azpimarratzekoa eta da beste lehendakari batzuk esaten dute zeintzuk izango ziren berak hartu beharreko neurriak lehendakari izaten baldin badira ero ez. Eta nire ustez oso importantea da gaur azpimarratzea ni nire lehen ekitaldia lehendakari gai bezala oso era naturalean egiten dudala eta da nik egingo dudan lehengo gauza da Bilbora etortzea eta herria entzutea. Eta niri irutzen zait hori dela lehenik eta behin gauzarik importantena eta garrantzitsuena. Lehendakari gai bezala izendatu diate EH Bilduko oinarriek, nik esan behar dut oso era laburrean hori lehenik eta behin eretzat erronka badela, herri honek baditu hainbat erronka, alor nazionalean, alor sozialean, gatazkari lotuak ere oraindik hor daude ondorioak, eta beraz ni buru belarri arituko naiz horretan. Bigarrenik bada ere ardura bat eta lehen esan deden bezala poza ere bada, nire ustez posez hartzen dut planteatzen didazuen erronka, nik ez dut bizitza ulertzen konpromisorik gabe, ni borrokan alaitxu bizi naiz, zoriontxu ez dugu esango, porque beti ere zoriontasuna relatiboki planteatu izan behar da, baina gu borrokan alai gaude, zoriontxu gara, guretzako ez dagolako gauza garrantzitsuagorik bizitza honetan, zure herriagatik eta zure sektore ahulenen gatik zure konpromisoa diraztea baino, eta niretzat beraz, ore bada, zuen izendapena, ni ore ongo naiz nire ekarpena egiten. Ardura ere bada, nire ustez, ardura handia. Gure atzean milaka eta milaka pertsona daude, gure atzean milaka eta milaka arazo daude, gure atzean milaka eta milaka amets daude, eta beraz esango nuke ardura hori nire baitan hartzen dudala, eta aukera bat ere badela esan dezaket. Aukera beste Euskal Herri bat eraikitzeko, Euskal Herri justuago bat eraikitzeko, Euskal Herri euskaldunago bat eraikitzeko, feministagoa eraikitzeko, eta finean, herri honetan, herri honek askotan amestu dituen helburuak lortzeko. Beraz, horretan nire onena emango dut, nire bertsiorik onena saiatuko naiz nire bertsiorik onena ematen, lantalde bat osatuko dut, lantalde hori nire ustez gizon emakume osaturikoa izan behar da, eta onenen artean egin behar dugu, eta denen artean konbentzituta nago herri hau urrats handiak emango dituela, herri honek aurrera egingo duela, eta herri honek erdietsiko dituela, aspaldian amesten duen eta erdietsi nahian dabien hainbat helburu, bestea beste Euskal Errepublika independente bat ezkerretik eraikia. Mila esker.